Euskaltzaleen elkarteek, udalek, liburutegi publikoek eta liburudendek elkarlanean 11. urtez antolatu dute aurten irakurri gozatu eta oparitu egitasmoa. 2017ko martxoaren 20an hasi eta maiatzaren 31 arte iraungo du. Egitasmoan parte hartzeko honako pausu hauek jarraitu behar dira. 1. Irakurri. Lehenengo pausua euskaraz irakurtzea da. Horretarako, herriko liburutegi publikora joan eta euskarazko edozein liburu maileguan eskatu ahal duzu. 2. Gozatu. Liburua irakurri, liburutegira itzuli eta fitxa erraz bat bete behar duzu. Zein izan den irakurritako liburua eta ze iritzi dugun. Fitxa hori beteta, liburuzainak erosketa txekea emango dizu. 3. Beste liburu bat erosi 125 merkeago zure txekea erabiliz. 4. Oparitu. Azken pausoa liburua oparitzea da. Lagun bati, senide bati, edo zergatik ez, nor bere buruari. Apirila eta maiatza bukaeran, liburutegi bakoitzean 30 euroko balioa duen txekea zozketatuko da. Hile horretan irakurle fitxa bete dutenen artean. Aranguren Ibarreko liburutegian bete diren fitxa guztien artean zozketa egin ondoren, Irati Magainak irabazi du txekea, eta berarekin izan gara. Kaixo, ni Irati naiz eta komunean galtzen naiz ipuina irakurri dut. Liburu asko gustatu zait, eta oso dibertigarria izan da. Liburu irakurri ondoren fitxa bete nuen. Ipuina asko irakurri ditut eta fitxa asko bete ditut. Horregatik tokatu zaitzaria. Muntilbako liburutegian bete dut fitxa. Ni bakarrik noa, zatik dago gertu nire etxetik. Oso pozik nago zaratik sarien tokatu zaidalako. Irakurtzea oso ongi dago, animatu zaitezte. Gogoratu egitasmoa maiatzaren 31an amaitzen dela. Beraz, oraindik duzu aukera, irakurri, gozatu eta oparitzeko. Eta agian 30 euroko hurrengo txekea irabazteko. Animatu zaitezte. Agur eta eskerrik asko.